Kaixo ikusentzuleok, ondo etorri Harira saiora. Arnaldo Otegi, Euskal Herria Bilduko koordinatzaile nagusia da gure gaurko gonbidatua, izan be 10 urte betetzen ditu aurten koalizioak, hori dela eta dokumental bat aurkeztu da, horren inguruan jardungo dugu. Baitxabe, kongresuen inguruan, bigarren kongresuan murgilduta dago buru belarri, Euskal Herria Bildu, bueno, horretxek eta beste aktualitateko politiko beste hainbat kontu aztertuko ditugu esandako moduan Arnaldo Otegirekin, ondo etorri gure, Arnaldo. Miesker. Bueno, aurreko astian, ez, aurkeztu zinuen dokumentala, 10 urte betetzen ditu aurten Bilduk, Euskal Herria Bilduk. Zer nabarmenduko zinuke, ez? Atzera begira jarritza 10 urte honetatik, bereziki zer nabarmenduko zinuke? Bueno, esan behar da, nik bizi izan nuela garai hori kartzelatik, ez? Lehenengo ezberdintasuna da kalean nagola momentu honetan, ez? Ni beti esaten dut gauza bat, ez? Eta da, bueno, nik nabarmenduko nukena izango zen esfortzu eta alegin handi bat egin zela momentu horretan, eta jarraitzen dugula egiten kultura politiko ezberdinetako jendea batzen eta gehitzen proiektu amankomun batetara. Uste dut kojuntura historiko honetan gainera hori beharra dagoela horretarako, eta bai uste dut ezkerrak hortik zerbait ikasi dezakela. Niretzat anistasuna eta batasuna. Eta nire ustez hori da ibilbide honen laburpen bat. Eta gero politikoki uste dut Euskal Herria Bilduk asko ekarri diola herri honi, oraindik asko duela herri honi ekartzeko, eta azkenean da proiektu euskalduna, abertzalia, nazionala, ezkerrekoa, independentista, gobernu bokazia duena eta estatu bokazia duena. Eta uste dut horretan urratsa handiak egin ditugula. 10 urte baino ez da dokumentalaren izenburua, ez? Jarriotza zuen izenburua. Apirilaren 3an aurkezten da Iruñan, gero hiriburutan. Bai. Ta gero herririk herri, ez? Hori da zuen asmoa. Herrixetara ekartzia do. Bai, pixka bat memoria bisuala ere mantentzeko, ez? Nik beti komentatu izaten dut badagoela filosofo gazte bat mexikarra, ez da oso ezaguna, Luciano Concheiro, ta badu eginda momentu honetan, bueno, ya aspaldi egindako liburu bada, ensaio bat, denboraren aurka deitzen da, kontra el tiempo. Eta pixka bat lotzen du azkartasuna eta kapitalismoa, ez? Oso gomendagarria da liburu bat, ez? Eta gira da 10 urte, tangoak dion bezala 10 urte ez dira, ez dira, ez? Baina azken finean zenbat gauza pasatu dira 10 urteetan, ez? Eta nahi duguna da pixkat gure memoriare landu, ez? Esan zenbat gauza egin ditugu, nola ikusi dugu ibilbide hau, memoria termino kolektiboetan eraiki, jende askoren artean, momentu bat bizi dugu historikokin un individualismo, esango nuke burgesak dena okupatzen du, eta zentzu horretan Euskal Herria Bildu izan nahi du, nolabait ere zerbait alegin kolektibo bat, anitza, plurala, baina sendoa, printzipioarekin, bokazioarekin, gobernu izateko, estadu izateko herri bezala, eta pixka bat audiovisualetik ere bai, beno, orain oso gorenean dago euskal sorkuntza, ez? Bueno, Goya sariak ikusterik besterik ez dago, baina beste alor batzuetan ere bai. Eta guk ere hor, alegintxo bat egin dugu, oso ongi dagona dokumental gizara, ez? Aurreko astean aurkezpenean, Larraitz Ugarterekin batera, egindako aurkezpenean, bestia beste, gure mugimenduak esi asko utzi ditu azken urte hauetan, esate zinuen, ez? Bai. Zeintzu dira esi importante horrek? Edo zen nabarmenduko? Ba, nik bi hiru aipatuko nituzke, ez? Lehenengoa da, beti esan da independentismoa herri honetan, ezker abertzalea bere garaian, ezker independentista herri honetan, nolabait ere karlisten oinordekoa zela, ez? Eta horregatik zuela komunitate oso euskaldunetan eta komunitate ruraletan, zuela indarra, baina gero hiriburuetan ez zuela indarri, ez? Bueno, 10 urtetan, esan behar da, Euskal Herria Bilduk, ego Euskal Herriko bi hiriburutik, o lau hiriburutik, bi gobernatu egin ditula, eta Gipuzkoako Diputazioa. Beraz, hor hautsi da esi bat. Eta haren momentu honetan, gaude Oraretan, gaude Durango, gaude Aurregorriagan, gaude ja hiriburuak ez direna, baina hiriak direnak, ez? Horrek esan nahi du, nire ustez gauza importante bat, eta da, independentismoak penetrazio soziala ja ez duela egiten soilki herri txikietan eta zonalde oso euskaldunetan, baizik eta bueno, irekitzen, oraindik asko falta da, gehien badugu hor asignatura pendiente bat, eta da Bilbo handia eta inguru hori, ez? Baina hor penetrazio maila handia denean, nolabait ere uste dut independentismoak oso emaitza handiak egingo dituela eta urrats kualitatiboak emango dituela, ez? Eta bigarrenik, uste dut anistasunean asko irabazi dugula. Momentu honetan esan dezakegu datuak ditugulako Euskal Herria Bildura botoak badato zela, endala 10 urte impensableak ziren sektore batzuetatik, ez? Alderdi sozialistaren ingurutik, bere garen ezker batuan ibilitako jendearagatik, Podemosetik, osea, momentu honetan esan dezakegu esi batzuk ere gainditu egin ditugula, ez?
argazki bat jartzeagatik azken egun hauetakoa. Ni UGT-ko kongresura gonbidatua izan du naiz. Bueno, hori dela 10 urte impensable izango zen, ez? Pentsa ezina. Baina hor gaude, eta horrek esan nahi du, Euskal Herria Bildu sendotzen ari dela proiektu bezala. Argiak eta ilunak egongo ziren, argi batzuk azpimarratu dituzu, ilunak, akaso, hain ondo... Nik uste dut, bueno, esango nuke, oraindik orain niretzat badaudela erronka batzuk gainditu beharrekoak, ez? Eta da, nolabait ere, jendearen agendarekin gehiago konektatzea, ez? Eta nolabait ere ongi irakurtzea koiuntura bakoitzean zer egin behar dugun, ez? Eta batzutan, ez da guri gertatzen zaigun gauza bakarrik, ez? Nik uste dut, alderdiak, era mugimenduak eta un mugimendu izan nahi dugu, askotan inertziaz ere funtzionatzen dugula, ez? Eta uste du badaukagula aurretik hamarkada bat, nun gauzak asko aldatuko diren, termino digitalean, termino ekologikoetan, termino energetikoetan, termino industrialetan, zaintzaren ikuspuntutik eta bar, eta uste dut oraindik geldoegi goazela gauza batzui aurre egiteko. EH Bildu bezala eta herri bezala. Eta uste dut hor azelerazio prozesua bat behar dugula, ez? Gerri gehiago eki behar dela aurre egiteko. Eta movimentu taktikoetan uste dut ongi gabiltzala, baina badu sensazio bat ez da EH Bildurena, badu sensazio bat ezkerrarena dena orokorrean. Eta da, lehen aipatu du Luciano Concheiro, mundua azkartasunez mugitzen da. Hori ez da ona, ez da txarra. Niretzat txarra goa da ona baino. Ez duelako ematen pausarik pentsatzeko eta barreako. Ezkerrak badu virtute bat eta da gauza kolektiboki egin nahi du. Eta zentzu horretan eztabaida bilatzen ditu eta parte hartzea eta bar. Baina momentu honetan gertaerak hain abiadura handia daramate batzutan atzetik goazela. Eta uste dut hori berreskuratu behar den gauza bat dela. Ez da formula egokirik ez daukat, baina bai uste dut ezkerrak konturatu behar dela abiada honetan bere egiturak eta bere ibiltzeko erak ere nolabait ere egokitu egin behar ditu. Aipatu dituzu Iruñako udala, Donostiako udala, nabarmendu dituzu Gipuzkoako Foru Aldundia, hor gobernatzen egon da Euskal Herria Bildu, Jaurlaritza, ez, falta. Ikusten duzu lehendakari, Euskal Herria Bilduko lehendakari bat berandu baino lehenago? Egongo da. Herri honetan, bueno, hiru probintzia hauetan, eta Euskal Herri mailan begira da termino nazionaletan eman da uste dut ezker independentistak oso urratsa handiak egin dituela. Urruñan eta adibidez Ziburun gobernatzen du ezker independentistak, ez? Nafarroan... Gobernatzen osate? Bai. Bueno, horreko gobernatzen. Eta hori, bueno, zer gertatuko da hemen? Pues logikoena izango da, momentu konkretu batean, munduko edozein herritan gertatzen den bezala, alternantzia gotea, ez? Eta nik uste dut, momentu honetan gauza batetarako prestatua gaudela, eta da lideratzeko guk ikusten dugu politika zaharkitu bat egiten dela konkretuki Euskal Herri Jeltzalearen partetik, uste dugu gobernantza eredu oker batean daudela, gu beste egunean Durango herri kontsulta bat egin genuen, bueno, batzuk kritikatzen dute eguneko eta marra bakarrik parte hartu dula, jakin nahiko nuke Europar Parlamentua zenbateko ekin dago nolabait ere eraikita, ez, eta hautatua, baina hori da, gobernantza eredu gure ustez kolaboratiboa eta jendearekin egiten dena. Eta niretzat hori heldu behar da hiru probintzietara eta Nafarroara ere bai, ez? Baina ez batzutan politika zaharrak plantatzen duen logikatik, hau da, zukendu ni jartzeko. Nire itzaiti interesatzen zen gobernatzea ez bada gauza bestera batetara egiteko. Hori da nik gutxi gora bera nire ibilbide historikoan beti plantatu izan dudana. Programa, esate zeban moduan. Bai, zelen eta bestek egiten duten egiteko niri itzait interesatzen. Eta nik esaten dut, bueno, Euskal Herria Bildu badu gobernatzeko bokazioa, baina badu estadu bokazio bat. Guk Euskal Herria estadu bilakatu nahi dugu. Eta ikusi dugu pandemia honetan estadu ez bazera, beste batzuk hartzen dituztela zurekiko erabakiak, ez? Horren, esate etena da, ez dakagu presarik. Eltzen baldin bagera da gauza bestera batetara egiteko. Eta gure ustez hori da importantena. Zer egiteko gaude? Zertan aldatuko ditugu gauzak, zertan hobetuko dugu jendearen bizikalitatea. Eta norekin beha, iakaso ez, hemen, bueno, gehiengo absolutua, erabateko gehiengoa, ez da ikusten garbia egongo danik. Sozialistak dare Eusko Alderdi Jeltzaleakin, beste indar, bueno, indartzuakin, ez, hemen hiru probintzietan, EH Bildu izango litzake bestia, sozialistekin irudikatzen duzu gobernu bat. Momentu honetan ez dut ikusten, baina ez guk prebentziori dauzkagulako, ez, uste dut momentu honetan, alderdi sozialista hiru probintzietan oso eroso dagola, bueno,
kontratu bat sinatuta daukatelako eta horren trukean ba bueno gauza lortzen dituztelako, ez? Baina nik beti galdera berdina egiten dut, ez? Eta da gu estatu bat izango baginateke hiru probintzietan demagun, ez? Edo Dinamarka izango baginateke ze gobernu egongo zen hiru probintzietan. Ezkerreko gobernu bat egongo zen EH Bildu lideratua. EH Bildu delako ezkerrean hegemonia duena. Zergatik ez da hori gertatzen? Ba nik uste dut egon daiteke alternatiba bat, eta gobernu abertzalea egon zitekin ere Katalunian bezala. Independentzia lortzeko edo buru jabetza lortzeko. Zergaitik ez da gertatzen ez bata ez bestea? Bueno, ezkerrekoa ez da gertatzen, alderdi sozialistak ez duelako inundik inora ere nahi gurekik momentu honetan esaten den gurekiko gobernu bat egitea, bestea beste suposatzen dut Espainia mailan, pos horrek arazo sortu zizkiokelako. Hortarako zein da itzakia, eta desagertu zen herri honetatik orain dela 10 urte, baina hori oraindik komodin bezala ateratzen dute. Bigarren, egon zitekeen gobernu abertzale bat PNV eta gure artean burujabetza egiteko. Zergatik ez dago PNV gazulako nahi? Ez duelako nahi apustu bat egin burujabetzaren alde momentu honetan horrek konfrontazioa dakarkelako estatuarekin. Orduan, eta zein da horren trukoa? Ba, horren trukoa da eta zeinena da errua gure? Ez. Iraganarekin ez dakiz zer daukagulako, eta PNV-ren kasuan ez dakigulako akordiorekin egin, ez? Baina, bueno, formula ezberdina daude. Bueno, bestia, beste Espainiako gobernuari eusten dutza zuek, ez? Bai. Zuei botuei esker, hori be pentsa ezina zan, orain dela 10 urte. Bai, eta kritika batzuk entzuten ditugu, ez? Esan ez, bueno, azkenean egiten ari zarete beste batzuk egin dutena 40 urte luzez, eta gu esaten dugu, ez da gia. Eta ez da gia gauza bategatik. Gauza batzuengatik, baina badago bat funtsezkoa, ez? Eta da, bigarren errepublikatik ona, ez da egon sekulan gobernu bat, nun batetik koalizio gobernua den, eta bigarrenik nun teorikoki, hipotetikoki, badagoen indar bat PSOE-ren ezkerrea dagoena. Beraz, guk ez dugu sustengatu PSOE-ren gobernu bat, ez dugu sustengatu PP-ren gobernua, hori beste batzuk egin dute. Guk sustengatu dugu, bigarren errepublikatik ona, eratorri den lehenengo koalizio gobernua nun suposatzen den badagola indar bat komunista dena ero PSOE-tik ezkerrera dagoena. Kolokan ikusten duzu gobernu hori, ikusitakoak ikusita? Ez dut uste momentuz ez, momentuz ez. Baina, eta gero, bigarrenik, bueno, guk zer egin diogu gobernu hori? Guk ez dugu sustengatzen, guk aukera bat eman diogu. Eta aukera da, behitu, badaude hiru alor, nun zue frogatu behar dezute, kapaza zaretela gauza bestera batetara egiteko. Egiten. Bata da arazo nazionalei irtenbide demokratikoak eman, Kataluniari, Euskal Herriari, onartu behar dezute erabakitze eskubidea eta nazio garela, bigarrenik alor sozialean kumplitu zuen programa, derogatu reforma laborala, eta bar, eta hirugarrenik politika penitentziarian gauza bestera batetara egin behar dezute. Soilik eskatzen... Horrugaz batzuk eta emoten ari da, ez? Ematen ari dira, bai, astero-astero mobitzen da jendea, hori baino importanteagoa, ero, hain importanteagoa da ere bai, graduz aldatzen dutela, eta beraz horrek esan edu, banala baita ere, ibilbide bat egiteko aukera gehiagoarekin daudela, oraindik oso-oso emaitza, bueno, mugatuak dira, baina guk gauza bat esaten dugu jendeari, eta da, guk hiru alor horretan neurtuko du gobernu hau. Eta gainera, guk kanpaina egin genuenean jendeari esan genion, guk eskubia geldituko ditugu. Madriden, Nafarroan, eta dozin dogitan. Eta orain, beste reflexio bat egiten dugu jendeari. Batzuk uste dute, independentismoak, nola baitere lotura duela Madriden egon daiteken gobernu batekin ero bestekin. Hau da, independentismo ondo jungo dela alako gobernu bat badago, ero beste bat balin badago. Guk aldiz esaten duguna da, independentismoa ongi jungo da, kapaz balin bagera estrategia autozentratu bat egiteko hemen gure indarrekin. Gero, ikusiko dugu ze gobernu dagoen, han ero ez. Baina independentismoak ez du bere bizitza estrategikoa jokatzen gobernu batetara Madriden. Aldiz, beraiek bai dute azken aukera alako gobernu baten bidez frogatzeko Espainiar estatuan posible dela gauza bestera bat egitea. Eta beraz, pelota beraien teiatuan dago, ez gurean. Pablo Iglesiasen azkeneko jokaldixaren inguruan ez dakiz zer irakurketa egiten duzun. Uste kabi esan da zuretako? Bai, nik ez nekin hau egingo zuenik, nik bai dut harremana berarekin eta beste sektore batzuk Madriden. Ni bai pentsatzen nuen ezkerra behartuta zegoela Madriden zerbait egitera, baina tableroa mobitzeko, ez? Nik askotan esaten dut eta gaur errepikatu nahi dut. Zoritxarrez
eskerrak baditu birtute eta akatsasko, eta akatsoien artean beti esaten du badagola bat nahiko nabarmena niretzat, ez? Eta gu eskolara jun ginenean lau taula ikasi genituen. Kenketarena, zatitzearena, baina biderkatzearena, biderketarena eta gehitzarenari ikasi genuen. Ezkerrak beti gelditzen da lehenengo biekin. Eta EH Bilduk horren parean egiten duena da gu gaude hemen gehitzeko eta biderkatzeko. Eta esaten gure azterketa zen, bueno, Madriden egon daiteke lehenik gobernu bat eskuin muturrarekin. Eta hori gertatu daiteke hemendik hiru hilabetetara, bi hilabetetara. Horrek esan nahi duen guztiarekin. Espainiar estatu monolingueak gero eta eskubirago jungo dira, eta plurilingueak gaudenak estaduan, gero eta ezkerrerago eta gero eta soberanistago izango gara. Ta, horrek esan nahi duen guztiarekin. Muturrak, muturretara. Hori da, eta uste dute horretan ezkerrak Madriden baduela ardura handi bat. Eta, bueno, ni ez naiz inor gomendioak emateko, baina hobe biderkatu eta gehitu, kendu eta zatitu baino. Madriden ezkerreko bueno, aukerak batera jutia proposatzen duzu edo. Nik esaten dut, osea, guk esaten dugu, koherente eta arduratsu jokatu behar dela koiuntura bakoitzen. Uh-huh. Guk jendari esaten dugu, ez da broma bat, ultraeskuindarren indarra areagotzen ari da. Kontuz, zer gertatuko da Estatu frantsesean Marine Le Penekin. Uh-huh. Bueno, gatozen gurera, lehen sarrean aipaten eban, ez? Bigarren bai. Kongresuan murgilduta zabiztela. Ez dakit, noiz amaituko duzuen kongresua, edo zein da nagoen? Maiatzeko lehen amogustaldian bukatzen dugu kongresua, eta uh-huh. Pena bada, tokatu zaigula pandemiaren garai batean, eta guri eta guretzat oso importantea da jendearekin egotea, zuzenean egotea eta bar, bueno, orain egiten dugun tresna telematikoen bidez eta bar, baina bai, maiatzer arte jungo gera, eta maiatzan, ba, bueno, kongresua bukatuko da formalki. Zuek ez dut zuen bilkidiei, EH Bilduko kidiei importantzia moten dut zuela, zenbat bai. Izan zenki, zenbat zate gaur egun? Baitu, hasi ginen oso gutxikin, baina kuriosoa da, porque, bueno, lehen aipatu izan dizut, ez, Bildun badaudela kultura politiko oso ezberdinak, ez? Eta egunero egiten dugun esfortzu bat, batasun esfortzu bat, ez? Eta egia da oso ongi doala hori, eta oso emaitza politak ematen dituela, ez? Baina kultura hoien artean badago kultura bat, adibidez, ezker abertzaleak ordezkatzen duna, ez duena loturarik izan historikoki ez estatutuekin, ez afiliatuen figurarekin, eta bar. Badira beste batzuk alternatibakoak, ero arararrekoak ere, suposatzen du bere garaian, Eusko Alkartasunekoak, ba, hori normaltasunez bizi dutenak. Eta badago jende pila bat ez dena sentitzen, ez sortukoa, ez eakoa, ez sentitzen da bildukoa. Ez. Uh-huh. Eta estatutuetan bilkide figura ateratzen da, hau da, zergaitik, esan behar dizu nik banuela prebentzio bat orain alako kanpaina batetarako, pentsatzen nuelako, bueno, hemen badago pandemia, osasun pandemia oso handi bat, eta orain pandemia ekonomiko-soziala etorriko da, eta jendari dugu eskatzea, pues, beti ere zaila da, ez? Baina esan behar dizut, milaka pertsona egin direla ja bilkide bi hilabetetan, eta niretzat sorpresa izan duda, zeatik pentsatzen nuen momentua etzela egokiena. Zergaitik bilkideren figura? Bueno, denak dakigu edozein gizarte, jendarte zibilaren edozein tokitan egoteko zuk bete beharrak eta eskubideak dituzula. Eta zentzu horretan, bueno, badaudela arau batzuk. Orduan, zen nahi dugu, anistasuna joku arauekin, eta joku arauen artean badago bilkide izatearen, nik kuota bat ordaintzen dut, ez da hori bakarrik, parte hartzeko proiektu kolektibo batean. Ez? Eta horretarako egin dugu, eta oraindik ez dakit zenbat geran, hasi ginen oso gutxikin, 500, 600ekin, eta ja 4.000 inguru gaude, mila betetan horrek esan nahi du, ba, bueno, jendea, bueno, ongi hartu du lau, eta ez da orain bukatzen gainera, kongresuarekin, jarrituko dugu hori egiten, eta ni, bueno, ja, aprobetsatuko gonbida pena egiteko, esateko jendari bilkide egiteko. Eta parte hartzeko prozesuan, zuk zeuke koordinatzaile nagusi izateko jarraitzeko borondate hori badaukazu? Bai, aipatu nun orain dala denbora bat, ez? Printzipioz ni presnago jarraitzeko beste lau urtez, ez? Eta baina hori jendeak erabaki behar du. Hau da, bueno, atzo Pablok esan zuen, nik ere askotan esan dugu, ni ez naiz sentitzen politiko bat, ni sentitzen naiz militante bat. Eta militante bezala ongo naiz, ba, jendea nahi duen tokian, ez? Eta tokatu zait, etapa oso polit bat burutzea, lau urtetakoa, bueno, uste lau urte hauetan gauza zurazki gaizki egin ditugula eta ongi ere bai, baina badago datu bat niretzat termometro bat oso fidagarria eta da, azken lau urtetan hauteskunde igo egin gera, ez?
bueno, horrez zerbait esan nahi du. Momentu honetan, bagera erabakigarriak politikagintzan, baita estatuan ere bai. Kataluniarekin sekulako aliantza estrategikoa ditugu. Bueno, parte hartu dut kanpaina batean Eskerraren alde momentu honetan, naiz eta harremanak ditugu CUPekin eta Junstekin, eta bueno, segurazki ez, ziur per Aragonés izango da. Bera izango da, eta hori historikoa izango da, ez? Bai, historikoa izango da, porque la hoy urte beranduago Eskerrak berriz ere hartzen du lehendakaritza edo presidentzia generalitatean, eta bueno, aliatu bada, estrategikoki gurekin aliantza bat duena. Bueno, guzti horretan Euskal Herria Bilduk helduleku bat ematen diola herri honi, ziurtasuna emateko, garantia izateko, gauzak ongi eginez, arduratsuz, baina galdu gabe gure nolabaiteko nortasuna aurrera ingo dugu da. Lehen aipatzen zinuan Euskal Herria Bildu barruan daren alderdi ezberdinak, hor dauko Eusko Alkartasuna, bai. Bueno, ikamikatan, ofizialak, bai. Kritikuak, zela eragindotza, edo eraginaldotza horrek koalizioari? Nik uste dut, guk beti ere oso respetuzoa gera alderdi duten barne bizitzarekin, eta kalapita daudenean, guri pena ematen digu, Baina ikusten duzu esate baterako Eusko Alkartasuna izan zen, bueno, sortzailetako, bai, koalizioaren bai. Bultzagile bai. Nagusietako bat, Ezkerra Abertzalearekin batera, bai. Akaso banandu inleikela eta batzuk, bueno, ez dut uste, nik ez duke nahiko. Alatere nik gauza bat, beraiei pribatuan esan diet, eta baina ez bakarrik Eusko Alkartasunari, alderdi orokorrean, ez? Guri tokatzen zaigu fronte zabal baten koordinazioa eta amankomunean gauzak egitea, ez? Nik dakaten percepzioa eta gian okerra da, da jendeak deskonektatu egiten duela erabat alderdien kalapitetatik. Eta uste dut hori horrela dela. Eta uste dut alderdiek orokorrean konservadoreak izaten direla eta gaizki ingo luketela, ingo genukela, pentsatuz munduaren zilborra garela. Zen eta gure kalapitak publikoan egiten ditugunean, jendeak deskonektatu egiten du. Gehiago esango nuke, gazte belaunaldi berriek hori sentitzen dute nolabait ere desafekzioa handiarekin. Eta uste dut horretan arduratxu jokatu beharko genukela, ez ja kasu honetan, eta ez ja Ezker Abertzale ero Ezker Independentistaren inguruan. Oso nolabait ere arriskutsua da alakoak egitea, ez dut esaten Eusko Alkartasunagatik, orokorrean, Madrilen gertatzen dena eta bat, horrek eskoin muturrari bideak irekitzen dizkiolako. Zen eta gero eta gehiago entzuten da politiko guztia berdina dira, politikoak bere interesak defendatzen dira. Kontuz alako mezuekin horrek eskuin muturari bidea irekitzen diolako. Hori da lepenek egiten dutena. Badago bigarrenik ere esan nahiko nuken erreflexio termino filosofikoetan ni filosofia bukatu nuen, ez dela gauza bera. Eta da, askatasunari buruz asko hitz egiten da, momentu honetan. Baina hitz egiten da termino individualetan. Liberaletan, edo. Liberaletan. Eta jendeak uste du askatasuna dela ni neu nahi dudana egitea. Eta askatasuna dela terrazetan poteak hartzea. Bai, hori askatasunaren zati bat da. Baina eskuin muturrak askatasun horien izenean boterera aldu daiteke. Gertatu zen Trumpekin Estatu Batuetan, eta gertatu daiteke Estatu Frantsesean. Eta hor, beraz, kontuz askatasunarekin, askatasuna bai, baina ordenarekin eta orden alternatibo batekin. Askatasun kolektiboak errespetatuz eta kolektibotasuna errespetatuz. Bestela, bideokarretik jungo gara. Azkenengo minutuak COVID-ari eskainiko dotzau. Bueno, urte bete da, ontsi alarma egoera ezarrezanetik, atzo beteza, martxoaren 15. Hasieran nahiko kritiko izan zinean bereziki Eusko Jaurlaritzarekin hartutako neurriak diela. Eta ez hor betiko eztabaida hori, osasuna, ekonomia, ez dakit, EH Bildu gobernuan egongo balitz eta beste neurri bat hartuko balira gaur egun beste egoera baten egongo ginake? Hori oso zaila da esatea, ez? Gauzak bestera batetara ingo genukela hori ziur. Eta gero badaukagu handikap oso importante bat, ez dakagu buru jabetzari. Ez que, hitz egiten dugunean eztabaida politikoetan esan ez, Euskal Autonomia Erkidegoa, itxusia da izena ere bai, ez? Zer eta zu kanpora zoazenean, galetze dizutenean, nungoa zeran, ez zaizu okurritzen esatea, ni Euskal Autonomia Erkidegoa nahi, ez esaten dugu Euskalduna garela, ez? Baina ez dakagu buru jabetzarik eta zer dutan joan behar garen etxeare, Madriek eragitzen du. Hor gaude, hor dun, hori da lehenengo handikapa. Bigarren gauza
egingo ez genukena eta hauek egiten dutena toki guztietan. Eta da, gobernantza eredua. Guk lehenengo momentutik esan genuen, ez da logikoagoa denen artean egite aurre honi. Enpresarioak, instituzioak, unibertsitateak, sindikatuak, mugimendu feminista, alderdi politikoak, denen artean, mai batean egin, eta denen artean segurazki hobeto egingo genuke. Ez dute horrela izan nahi, eta beraien artean egite dute. Hori izango zen oso ezberdina gure ustez, ez? Eta nik uste hori ere azpimarratuko genukera. Eta hirugarrena, beraiek apustu bat egin zuten, esatzen, ez oreka bat mantendu behar da ekonomia eta sasunen artean. Bai, orduan biak daude gaizki. Momentu honetan zer daude, biak gaizki. Beste herrialde batzuk, beste erabaki batzuk hartu zuten, eta esan zuten, ez. Ez dugu elkar bizitu behar COVID-arekin. COVID-arekin bukatu behar dugu. Ba, esaten dute, bai, China, klaro, ezin da konparatu, beste regimen badu, eta ez ez, baina Australian egin dute. Zuk ikusten zenunean, Australiako opena, tenisekoa, zuk imaginatzen duzu hemen, gu kapaz garela, Euskal Herrian esaten dute, estaduan, ja ni te cuento. Tenista geukitzeko hotel batean, hama dugun atea gabe, entrenatu gabe, Hori da gobernu serio bat, esaten duena, ez, hemen daukagu arazo bat osasunarena, eta neurriak hartu behar dira. Orduan, bueno, orain txartoarekin ematen du aurre egingo zaiola honi, oraindik orain... Zer izanatu estrategia bide batez, txartoaren gaineko estrategia... Ba, iruditzen zait, lehenengo okertu zela gobernua hiru probintzietan, mantendu zuelako nolabait ere reservan, eta orain aldatu egin du, eta nire ustez aldatzen duenean, ba, bueno, azertatu egiten du, momentu honetan, uste dut, ikusi behar dela ze eraginkortasuna duen horrek, ematen du eraginkortasun positiboa duela txertaketa kanpaina hau, baina nik jendeari gauza bat esaten dio, kontuz, oraindik ez dugu hau gainditu. Ez dugu hau gainditu. Eta nire ustez, gobernu honek bera bakarrik hartu ditu erabakiak, eta egin zitun gauza batzuk oso ardura gabeak. Nik gogoan daukat, lehendakariaren argazkia Santanderreko presidentarekin, hori astakeri bada. Eta ikusiko du. Eta gero bai egin nahiko nuke apelazio bat gure osasun publikoan lanean dauden guztiei. Eta ez hautzen ditut batu oso gertutik Arrasateko ospitalean adibidez. Eta oso estresa handia pasatu dute. Eta ez du balio txalotzea zortziretan, gero neurriak ez baditu hartzen. Eta hor esaten du, neurriak ezin zaio jendeari eskatu autoridade publikoak ez badituzte hartzen. Ardura autoridade publikoena. Azkenengo kontua, pare bat minutu dauzkagu, argi dago, zer COVID honen, izurrite honen ondoren, ekonomia kaltetuta urtengo dela, eta gizarte moduan behi ikututa aterako garela, ez? Baina, uste zu ikasgairik badagola aterako dugula hemendik, eta gizarte hobeago batera egingo dugula, badauko zu esperantzara hori, inflexio puntu bat izango dela gauzak aldatzeko? Badut esperantza hori, baina uste dut gauzak normaltzen diren einean, berriro ere tentaldia dela inertziaren. Lehen aipatzen nuen inertzia alderdi politikoetan eta struktura politikoetan, baina eske gizakian ere inertzia da gehien inposatzen den jarrera. Eta azteko azkardura handia. Orduan guk esaten duguna da, COVID-ak jarri gaitu gure tokian, baina gizateria, badakigu aldaketa klimatikoak honekin zerbait ikustea daukala? Bai, badakigu. Badakigu sistema publikoak jendea defendatzeko osasunean, hezkuntzan eta barrean importantea dela, bai, ikasi dugu. Ikusi dugu zaintzaren ere moan nola gauden. Zer arazo uki ditugun. Bueno, kapaz izango gera, hemendik ateratzen garenean, pausatuki, baina radikalki esateko, gauzak aldatu egin behar dira. Esperantza hori badaukat. Eta uste dut horretan Euskal Herria Bilduk herri honi eskaini behar diola, kongresu honetan eta kongresutik aurrerago, nola baiteko proiektu sendo bat, eta independentismoak behar dio herri honi esan zein den gure osasun eredua, zein den gure polizia eredua, zein den gure hezkuntza eredua, zein den gure politika industrialen eredua, eta bat. Azkenengo kontua, labur, Europako funtzen gaineko negoziaketetan edo harremanetan basabizte, Euskal Herria Bildu, Jaurlaritzarekin, Euskal Alderdi Jeltzalearekin, batera, itxaropeni badaukazu batera proposamenak egiteko? Beitu, gu beraiek egindako proposamenak egin oso kritikoa gara. Beraiek pilatu dituzte proiektu pila bat, baina, badira proiektu batzun nun, koinzidentzia daukagu. Adibidez, bat jartzeagatik, zatik kritika handia jaso ditugu sindikatuen partetik, eta bar, gu ez gaude ados beraiek plantatutako
filosofiarekin. Uste zaigu ez dagoela herri proiektu bat horren atzean. Baina, badira gauza batzu, non, koinzidentzia daukagun. Big dataren inguruan adibidez, edo beste bat esateko. Biok ala biok bat egiten dugu gauza batean eta da, Araban bateria solidoen enpresa bat jartzeko. Zergaitik uste dugulako Mercedesek momentu konkretu batean kotxe elektriko egingo dula eta eskatuko dula hori egitea. Zein da arazoa ados jartzeko eta biak Madridera joteko hori defendatzera? Arazoa da ez dutela nahi, lehen aipatu dut COVID-arekin. Ez alda logikoagoa denok artean esatea, zertan gaude ados? Goazen alkar defendatzera. Bueno, ez dakigu posible izango denero, ez, baina guk detektatu ditugu uste dut 18 proiektu nun printzipio espeno eta guk bakatu zen. Bueno, beste askotan ez gaude ados, baina ados gaudenen horretan, zentzuzkoa izango zen, Madriden, norabait ere eragina dauzkagun Euskal Alderdiok, ez gu bakarrik, eta Podemos eta PSOEkoak ere bai, bat egitea eta esatea, bueno, bateriaren enpresa Araban estrategikoa da herri ikuspuntu batetik, bai, guazten dena defendatzera, hori da plantatzen duguna. Ba, hortxe lagako dugu, Arnaldo Otegi, eskerrik asko gure atortzarren. Zuei mi esker. Eta horrengo arte, eta ez hori behikusen zuleok eskerrik asko horregotarren, kontuan izan, datorren martitzenian itzuliko arelagu, beste gonbidatu batekin, ordurarte, ondo segi.